Kaixo lagunok, maitasun eskutitz baten bide luzea abiatzear da. Aster da 24. korrika, eta honekin batera pleitu minuze berria. Martxoaren 16tik 18ra eta 23 eta 24 egunetan entrenamendu saioak izango dituzue. Joko berrietara ohitzeko. Martxoaren 25ean korrika errepikan pasako da. Eta honekin batera final handia jolasteko aukera edukiko duzue. Final handian jokatzen dugunon artean sari mundiala zozketatuko dugu. Bai, eta zen da saria Julen? Irabazleak Urruñako Wow Parkerako sarrerak izango ditu familia osoarentzat. Wow, haze sari bikaina. Eta gogoratu, korrika aurretik, korrika dirauen bitartean eta korrika ondoren euskara gara! Blaitu bingainak eta guzti euskara. Agur!